Arazoa. Desorekatua den edo zerbaiten falta duen dieta bat osasun arazo ugarien iturri izan daiteke. Jarraian aztertuko ditugu obesitatea, desnutrizioa, anorexia eta bulimia. Obesitatea, gorputzean gantz gehiegi pilatzea da. Elikagai koipetsu eta gozoki gehiegi jatearen ondorioa da. Pertsona bat gizena dela adierazten digun parametro nagusitzat jotzen da. Pertsona hori batez besteko pisutik oso gora egotea. Obesotzat jotzen baita batez besteko pisutik 25% gorako dagoen pertsona. Bizi esperantza gutxitzeaz gain, obesitateak hainbat gaixotasun larriagotu ditzake. Adibidez, diabetesa, arterietako hipertentsioa, arteriosklerosia, artrotisa eta minbizi mota batzuk. Obesitatea tratatzeko dieta egokia bilatu behar da, orekatua eta kaloria gutxikoa. Gomendagarria da neurrizko gorputz jarduerak egitea. Desnutrizioa, edo nutrizio urria, proteina eta nutriente energetiko gutxi dituen dieta baten ondorioa da, eta pisu galera handia eragin dezake. Nutrizio beharra aztetzen ez denean osasun arazoak eta gaitzak agertzen dira. Pisu galera, beherakoa, digestio gurunen atrofia, immunitate sistema ajeak. Desnutrizio arriskua handiagoa da haurtzaroan, nerabezaroan, haurdunaldian eta zahartzaroan. Haurretan desnutrizioa kaltegarria da, garapen fisiko zein fisikorako eta haren ondorioen adierazle izaten dira pisu asko galtzea, sabelaren handitzea, infekzioa hartzeko joera eta heriotza ere. Desnutrizioaren tratamendua egoera horretan dagoen pertsonari gero eta gehiago ematen zaio jateko. Poliki antibiotikoekin batera. Anorexia. Izeneko nahaste fisiko jasaten duena ez dago gustura bere itxurarekin. Batzuetan jateko gogoa galtzeraino. Argaltzea obsesio bihurtuta ez du behar bezala eta adina jaten. Anorexia gaixotasun larria da, gorputzeko organo eta sistema gehienak asaldatzen ditu. Anorexiak eragina du batik 10 eta 30 urte bitarteko biztanleen artean, eta emakumeetan gizonetan baino gehiago. Bulimia. Nahaste fisiko jasaten duena jateko irrikan egoten da, baina aldi berean gizentzeko beldurrak estututa. Hortaz, asko jaten duen arren jandakoa noka egiten du nahita. Behin eta berriz oka egiteak arazo ugari eragiten ditu, hala nola, deshidratazioa, digestio sistemako lesioak eta organo askoren ahultzea eta asaldatzea.